Eduardo Txillida jaio zela 100 urte dira dagoeneko. Bitxikeria hauek ezagutzen zenituen? Artean murgildu aurretik realeko atezain izan zen 1942-43 denboraldian, baina belauneko lesio baten ondorioz futbola betirako utzi behar izan zuen. Eskuina izan arren ezkerrarekin marraztea erabaki zuen bere artean eskuaren trebetasunak beharrean buruak agindu zizan. Eskulturgintza lanengatik ezaguna bada ere, 1971an irakasle aritu zen Harvard Unibertsitatean 4 hilabetez. Parisen zegoela eta Louvre Museoko aintzinako Greziako eskulturek eragindako liluraz, 24 urterekin bere lehenengo lanak igeltsuz egin zituen. Txillidaren lanetan gehien agertzen diren materialak altzairua, hormigoia, alabastroa eta terrakota izan dira. Jorge Oteizarekin lehia bizia izan zuen, baita haserre amaitu ere. 1987an elkarri barkatu zioten. 1980ko hamarkadan Txillidaleku sortu zuen Hernanin zegoen 16. mendeko Zabalaga baserrian, bere artea ezagutu eta esperimentatu ahal izateko leku edo etxea. Fuerteventurako Tindaia mendia ustu nahi zuen, baina polemika handia eragin zuen eta proiektua egin aurretik hil zen.